Herrerias ibaian gora, Gordexola ibarrean barrenagoaz. Aspaldi, hainbat familia inguruko jauregirik ederrena eraikitzen aritu ziren leian arro-arro. Baina, nork egin aurre ibarguendarrei? Ganboatar familia honek arbaso mortitzen dorretxe zaharra berreraikita ikusi du. Eta oraindik ere nagusi da ibarraren sarreran. Sodupe, ibai, zubi eta bide elkargunea. Erabaki bat hartzera behartzen gaitu igreko honek. Enkarterri utzi eta Galarragako gailur elurtura igoko gara. Udaberriaren atarian, elurte berantiar batek esnegain meta bihurtu du Galarragako tontorra. Hemendik ederki ikusten da itsasoa, eta ziurrenik haize-ezeak laster urtuko du elurra. Beharbada aski izango ditu ordu batzuk, baina bitartean Kaneko gortarako hegalak Alpeetako erlaitz itxura hartu du. Gailurraren oinetan amildegiek ikusmira beltza eta mehatxagarria erakusten digute. Eta Bilbo erdi-erditik 5 kilometro eskasera, gailurra Artikoko polo bihurtu da. Haizeak hegalean marraztutako lerroak, Araba iparraldeko muga adierazten du. Hegoaldeak hutsik dirudi. Santa Lucia santutegia, Del Yermo izenez ezaguna, bakarti ageri zaigu. Izenak berak hala adierazten du. Hala baina, minutu batzuk nahikoa dira Laudiora iristeko. Jauzi egin eta bagoaz untzu eta tontorrera. Alde batera utzi dugu antena basoa. Antzina gaztelu bat zegoen leku horretan, Orozkoren jabe Bizkaiko sarrera oztopatzen. Ibarraren azkena bihurgune itzaltsu bata, Gorbeiaren magalean. Han, ostenduta, ibarra herriska dago. Mesedetakoen komentuaren aurrean, baserriek elkarri deutxiela. Ibaian behera, etxetzarrilunak bata bestearen ondoan daude. Aranguren etxea kasu, hango hormak 5 urteren lekuko dira.
Orozkoko auzo zaharrak mendiaren magalean daude sakabanatuta zubi aur izan ezik. Auzo honek Altube ibaiaren ibilbidea kontrolatzen du eta herriaren bizitza bereganatu du. Basoen gainetik altxatu orduko, itxinako harresien handitasun itzela begiztatzen dugu. Gotorleku baten erasotzaileak bagina bezala, arretaz barrura sartzeko zokoren baten bila ari gara. Eta aurkitu dugu ate misteriotsu baten ostean, Atxularreko sorgin bekia. Beste edozein pasalekuk, atxetako orratzek eta haizetokiek esaterako, amildegi gaindi ezinetara garamatzate. Behin barruan, izotzak eta urak hautsitako kareaitzetan hazten den pago labirintoak harri eta zur utzi gaitu. Eta txokorik ezkutuenean, haitzulo bat. Supelegor leizezuloa. Diotenez gaizkile odoltsu baten ezkutalekua zen. Suzko zezen gorri bihurtzeko gai omen zen, bai eta beste piztia batzuk ere. Kondairazko mendia da hau. Jeinu misteriotsuen bizilekua. Barrualdeko mendia da. Gailur ikusezina. Ies egiten dio goia harrapatu nahi dionari.